Dakizuen bezala, urriaren 2an, herri galdeketa egingo dugu Zubietako inguruetan eraiki nahi den erraustegiaren ingurukoa. 3 egunetan egingo dugu galdeketa, irailaren 24an, urriaren 1an eta urriaren 2an, Usurbildan eta Zubietarrok egitasmo horren aurrean gure iritzia argi eta garbi plazaratzeko aukera izango dugu. Hain justu, horretako sortua da erraustegia erabakia plataforma. Urteak daramagu erraustegiaren politikarekin, eta ez da kontu utxala, ez da gutxiago ere. Herrian, tentsioa eta kezka eragiten duen gaia da, eta zentzu horretan gure ustez, tamaina horretan kezka sortzen duen, eta gai bat eta egaten inguruan, herritarrek hitza bukatzea ez da inolaz ere onargarria. Are eta gehiago, galdeketa ofizialaren aireko saiakera egin ondoren udalak ezezkoa jaso dugunean. Horregatik guztiagatik, erraustegia erabakia plataformak bere eragin hartu du galdeketa hau egiteko ardura Usurbilen eta Zubietan. Esan beharra dago gainera, ez dela lehenengo aldian Usurbilen galdeketa egiten dena. Herritarren iritzia jasotzen dela. Aurrekariak badaude. Batetik, 1998 urtean, gune komertzialaren egitasmoaren aurrean eginiko galdeketa dago udalak egin zuena. 2010an ekarkinen bilketaren sistemaren inguruan galdatu ziguten, eta azken kontsulta horretan, bozka emateko eskubidea zutenen, 150 baino gehiago eman zuten bere botoa. Datu horrek argi frogatzen du, herri honek badakiela inplikazio eta parte hartzen maila altua lortzen, gai garrantzitsuei buruz galdera egiten duten. 2 hilabete barru egingo den herri kontsulta honetan, parte hartzen maila handia izatea espero dugu, eta herritarren kezkari eta eskaerari erantzuten diolako galdeketa horrek. Hori bideratzeko lanean aritu gara azken asteetan, eta horrela jarraituko dugu datozen hilabetetan ere. Besteak beste, galdeketa egiteko prozedura eta arauak zehazten aritu gara, eta antolatu ere lan batzordeetan galdeketaren inguruko mamia eta prozedura zehaztu ditu.